Eta gaurkoan, balerdi taldeko abeslari eta gitarrarekin egoteko aukera izanen dugu, izan ere datorren astean, laugarren diskoaren aurkezpena izanen dute, hementxe dugu Toño Muro, arratsaldean eta ongi Arratsaldeon, etorri. mila esker. Bueno, konta iguzu pixka bat, bosgarren diskoaren aurkezpena izanen duzue hemendik gutxira, baina konta iguzu, ja, historia dexente duen taldea zarete, ez? Bai, Balerdi bai, sortu zen taldea duela 27 urte gutxi gora bera, mila behatzen da 80. urtean, eta orduan lauz, pabost, lagun taldean genbiltzan, eta bueno, ibili ginen dozena bat urte barkatu hola jotzen, grabatzen, hiru disko ezberdinak grabatu genituen, bata viniloan, ja beste biak CD-an, baina gutxi gora bera 2000. Urte horren inguruan nolabait parentesi bat ireki genuen, utzi genuen ezeren gabe, eta bueno, berriro animatu ginen Zara bateria jolea eta biok, eta ja 2010-ean gutxi gora bera berriro hartu genuen taldea, eta hasi ginen hasiera batean Marinorekin basuan, baina desanimatu zen, gero beste basu jole batzuk etorri ziren, eta bueno, pare bat ez horren beste. Eta azken hiru urte hauetan ja laukote moduan gaude berako bilagunekin, ze gainontzeko guztiak Iruñekoak izan gara orain arte, baina azken hiru lau urte hauetan bagabiltza Petiren gitarrarekin eta Anxelen basuarekin, eta biak beratarrak dira, berako, ez dakit, eskola musikal horretatik sortuak, bai, Petia oso ezaguna, gu baino askoz ezagunagoa da, eta laguntzen gaitu, eta bada laguntzaile ikaragarria, zuzendaria izan behar zuen berak. Oso, ginundi dator balerdi izena. Aspaldiko Kontua, bueno, ez? kontua, bai, eta kontu pribatua da gainera, beste lagun batek bazuen edo izan nahi zuen rock talde bat, eta konposatu zuten gauza kanta bakarra izan zen, hain zuzen ere, balerdi, balerdi kanta, estribilloan errepikatzen zen balerdi, balerdi, eta mendian gertatzen zen istorio bitxi bat kontatzen zuen kanta horretan, eta, bueno, orduan askotan ibiltzen ginen beraiekin, eta ez genekien ongi ze izen hartu, eta, bueno, ba, hori hartu genuen, kanta, lagun horren kantaren leloarena. Osan, bueno, aipatu diguzu moduan taldeak izan ditu aldaketak, ez? Ba, hasiera batean bueno, hasi Bai, lau... zineten lagoietatik gaur egun beste batzuk Bai, ere bai, bai. iritsi dira. Bai. Hasiera batean ibili zen, bueno, Zara eta biokin batera egon zen Marino basua jotzen eta ahotsak ere egiten oso ongi. Gauza bera, ez, instrumento ez, teklatuekin ibiltzen zen Blanka Izkue, eta ahotsak ere egiten, eta kantu gehienetan ere sartu zen taldean Marinoren Patxi Goñik, Marinoren anaia, eta horrek ere ahotsak egiten zituen, jotzen zuen gitarra eta mandolina kanta batean edo kanta pare batean, eta holako formazioarekin ibiltzen ginen, lauzpabost lagunek, ez, osatzen genuen taldea, eta teklatuekin. Gero berriz hasi ginenean, hirukote moduan hasi ginen, Zara, Marino eta hiruok, gero sartu zen Marino desanimatu zenean, edo eta pixka bat arazoak izan zituen, eta orduan fitxatu genuen hemengo lagun bat, Berriozarko lagun bat, Felix, lehen kontuzi taldean ibilitakoa. Felix ere ez dakit desanimatu zen edo, eta Carlos hartu zen, eta Carlosekin grabatu genuen aurreko diskoa duela 5 urte, eta 2 urte pasa ondoren Carlosek ere utzi zuen, eta orduan, ordura arte ja Peti sartu bat zen, eta laukote moduan ibili ginen garai batean, Carlos Zara eta hiruok gehi Peti, eta orduan Petik esan zigun, berako lagun bat, zegoela, basua jotzeko prest, eta Anxelekin gaude, bai. Denok, hola, taldeko kideek, baduzuen musikarekiko harremana zuen bizitza profesionalean,
Ba, ez, bueno, Peti da musikari bakarra, nola baita esateko musikari profesionala, edo, bueno, bere arazoekin eta musikariek dituzten arazo guztiekin, ez, ez, besteok ez, besteok ez. Ni irakaslea izan naiz, eta ja irakasle jubilatua naiz, instituto batean egon naiz, eta ja, orain denbora gehiago dut, baina, bueno, ez dakit, bereziki zaletasun gehiago nik uste dut beti. Igual, nire lagunen artean ikusten dut nola, zera jubilatu ondoren, haiek dituzten zaletasunak nola baita, zaletasun horiek aurkitzen dute denbora gehiago zehozer egiteko, eta orduan zaletuago bihurtzen gara, ez, igual, zera, jubilatu ondoren, baina, bueno, eta bitxia bada ere, ba, bueno, rock and rollean jarraitzen dugu batzuk. Oso ongi. Bueno, gaurkoan diskaren aurkezpenarekin zatoz. Bai. Galtzen ikasteko metodoa, hauxe izanen da, bai. Ba, hemendik egun gutxira, ez, aurkeztuko duzuen diskoa, bai, noiz bai. Izanen da aurkezpena, eta aurkezpena eginen dugu, ba, Iruñaeko udalak antolatzen duen, zera, musika, euskal musikaren ziklorren inguruan, irekiko dugu guk datorren asteko ostegunean, erraldoien txokoan, eta hori izanen da aurkezpena, nola baita esateko, bai, horretan gainera saiatuko gara, ba, ez, egin behar duguna bada, kanta guztiak, diskoan agertzen diren ordenean jotzen, eta eta espero dugu kolaborazioak ere, ez dira kolaborazio asko izan, ba, Julen eta Jont, zera, aizeak jotzen kanta batean, eta hoiekin behintzat espero dugu kontatzea aurkezpenerako. Nosongi. Zuma denbora eman duzue gutxi gora bera diskaren grabazioan? Ba, gutxi gora bera, ba, aste bete amarregun grabatzen eta aste bete amarregun nasketak egiten, gutxi gora bera. Eta nuna egin duzue? Egin dugu dena berako, zera, Iñigo Irazokik duen, bere baserrian duen estudioan, montatzen ari den estudioan, bai. Eta kide guztiontzat lehen aldiz izan da, ez? Grabazioa. Claro, claro. Bueno, egin genuen maketatxo bat, baina ez genuen zabaldu, ba, duela bi urte beste lagun baten estudioan, Bizkaian, baina benetazko grabaziola serioa luzea norbait esateko, eta ongi pentsatua hau izan da, bai. Eta zer moduzko esperientzia? Ongi moldatu zarete? Bueno, niretzat beti bada gauza korapilatxua, ez, grabatzea. Erronka, ez? Bai, eta okerrena da, ba, bueno, bizpairu egun estudio barruan pasatuta gero, ja, galtzen duzula, nola baita, perspektiba, ez, ez dakizu ongi, nundik nora zoazen, ba, nahiz eta dena, nola baita antolatua izan, aldez aurretik eta arregloak eta goza jo guztiak, baina, bua, ja, hasten da, ez dakit, igual... Korapilatzen bai, gehiago, bai, hori da, hori da, eta, eta gauza bera nasketekin. Baina, bueno, amaiera oso, nik uste dut oso ona izan dela, behintzat niretzat, bini... Emaitzarekin pozik, ez? Emaitzan niretzat izan da oso ona, bai. Oso, nio, bueno, badirudi normalean beti irakasten digutela irabazteko metodoak erabiltzen edo, eta zuek oraingoan galtzen ikasteko metodoa. Nondik dator diska honen izan? Bueno, diska bat eman behar zaio titulo bat, ez? Eta kasu honetan hartu dugu, ba, Peio Lizarraldek guretzat egindako hitz, bueno, kanta bat, kanta baten hitzak egin zizkigun, eta titulo horrekin, eta pentsatu nuen nik oso aproposa zela disko zorako, eta kanta horrek irekitzen du diskoa, eta best, bada kanta baten, hasierako kantaren izenburua, ez? Baina horretaz gain, badago ideia bat, ez, diskaren atzea, nahiz eta diska konzeptuala ez izan, nola baita egiten da, olako ibilbidea, bizitzaren ibilbidea, kanta solteak dira guztiak, ez dago benetan ari bakarra, ez? Kanta solteak dira guztiak, baina pixka bat ikusten dira, ba, bizitzaren garai ezberdinak edo egoera ezberdinak, eta horren inguruan aritzen dira kantak, eta hola, bai, azken finean bizitza beti galtzen da. Zenbat abestu ditu? Hamalau abesti. Hamalau. Eta zeren inguruko gaiak lantzen? Ba, horiek adibidez,
normalean ametsak, etxipenak, zalantzak eta holako gauzak une ezberdinetan eta egoera ezberdinetan diska honetan badaude ohar asko edo kanta batzuk nolabait eriotzarekin ere lotura dutenak eta eriotza ere hor badago beti eta ez dakit, beste batean krisialdia, beste batean Iruñeko industrializazioa eta Iruñeko autogintza, nolabait esateko, badaude gai ezberdinak eta musika eta musikariak ere askotan agertzen dira. Taldea bera, kontuan izan behar da bereziki gure tonua ez dela tonu serioa, inolaz ere gehienetan bada ironikoa edo eta autokritikoa ere askotan. Nolakoa izaten da zuen abestien sorrera metodoa? Kantak egiten ditut nik normalean eta gero naiz eta hitzak askotan edo batzutan, kasu honetan hiru kantetako hitzak Peio Lizarraldek eginak dira aldez aurretik pasatzen dizkit, bueno, oso laguna dugu eta pasatzen dizkit letra horiek eta nik musikatu egiten ditut. Eta gero nire musikak eta letrak normalean orden honetan egiten ditut, lehenengo musika eta gero hitzak bilatzen ditut, ditudan ideiekin, horiek nola behit prestatzen dituanean, Peio hori ere pasatzen dizkiot pixka bat zuzenketa bat edo beste egiteko nire hitzetan, bera idazlea izanik eta rockzale ikaragarria oso gustora aritzen da honetan ere eta laguntzen dit pilo bat, eta gero ja guztion artean prestatzen ditugu moldaketak, ez? Kasu honetan diskoaren kasuan adibidez, bereziki disko honetan dagoen lana bada Petirena, Peti gitarra jole moduan, ez? Gitarra jotzen du eta gitarraren moldaketa gehienak berak prestatu ditu eta bada benetan aberastu ditu kantak bereziki horregatik. Ze musika hartzen duzu ez zuen oinarrian, ze taldeetatik eraten duzu ez? Beti da ni izan gara nolabait poperoak, taldean poperoen ani naizela, aitortu behar du, baina pop rock, power pop inguruko estiloa ez, izan dugu beti da nik. Eta beti ukitu ezberdinekin, ez? Batzutan Inglaterrako 60-garreneko hamarkadako maisu horiek, ez? Kings, Who, nola ez Beatles eta bestelakoak, ez? Eta Amerikako rocka, folk rocka ere gustatzen zaigu asko eta luego bestaldetik badago talde solte batzuk, ez? Hor adibidez, ez dakit oso gustokoak ditugun Matthew Sweet edo Smithereens, amerikanoak hauek, edo Teenage Fan Club, eskoziarrak, olako eraginak beti nahasirik edo berdin zait. Denetari pixka bat, eh? Bai, musikazale amorratua garela guztiok eta saiatzen gara, gustatzen zaiguna, kanpotik entzuten dugun musika hori ere, ez kopiatzen, haizik eta hortik ere inspirazioa. Inspirazio hartzen eta gure erara eta gure hitzekin lotzen. Gaur egungo panoramaren inguruan zenolako hausnarketak egiten dituzue? Gauza dirik ez. Oso klasikoa gara eta gustatzen zaizkigu betiko gauza batzu, gustatzen zaizkigu, ez dakit. Roka gustatzen zaigu zuzenean egiteko, batzutan ikusten dugu panorama gazten artean igual ez dela gure gustokoa, baina ibilbidea beraiek eginen dute, egin behar dute eta ikusiko dituzte, nik pentsatzen dut, aurkituko dituzte beste eredu batzuk orain ez dakit indi konzeptu horretan sartzen den guztia nire bintzat ez zait bereziki gustatzen edo interesatzen. Hortik bide asko daude eta gauza asko ederrak. Gainera, gertatzen dena bada gazte oraingo talde berri nik uste du guztiek jotzen dutela behintzat profesionalak ez garen hori, baina askoz gehiago, formazio gehiago izan dute, formazio musikala,
Baina, bueno, guk hori ez dugu izan, guk esan esaten duanean, esaten du bereziki Zara eta biok eta Antxele, uste du gauza bera Antxele gertatzen zaiola, ez dugula formazio musikalarik izan, baina, claro, zaletasun hori urteak eta urteak musika entzun ondoren, ba, nik uste dut ikasi dugula asko alde horretatik, ez? Beste modu bat ez hartzen da, ez? Bai. Ikuslei eta publikoari dagokionez, ikusten duzu egian belaunaldi aldaketa hori edo ez dela ematen? Edo... Bueno, claro, gu bezalako, gurea bezalako talde batentzat, ba, zaila da, nolabait, entzule berri asko izatea, inoiz ez dugu entzule askorik izan, eta beti nolabaiteko bigarren mailan egon gara talde moduan, ez, euskal musikan. Orduan, bueno, gazte batzuk, bai, ba, ikusten ditugu, ba, eta zar batzuk, eta betiko zale batzuk, ez, bueno, horren inguruan badago, kanta bat, gure diskoan azkeneko kanta, fan oso fan izeneko kanta, eta aitortzen dugu fan fanatiko bakarra dugula, bueno, ez da egia, bakan batzuk bat ditugu, baina, bueno, ba hori, ez dakit, zaila da, pentsatzen dut zaila da, gaur egun, ba, entzulegoari heltzea, eta asko zabaltzea, musikaren zabalpena oso zaila da gaur egun, nire ustez, lehen irratietan eta telebistetan ere askoz musika gehiago zegoen eta jendeak adibidez diskoak entzun. Estilo gehiago, ez? Bai, orain bakoitzak entzuten ditu bereak, bere gustoko gauzak, bere pinganilloekin edo bere zera hoiekin eta ez da entzuten, guk entzuten genuen moduan, behintzat nik gazte garaietan, ba, elkartzen ginen leku batean, eta musika bazen guztiok entzuten genuena, ez, ba, ez bakoitzak entzuten zuena, eta ez da baietzen genuen, zera, musika edo musikari edo talde batzuen inguruan, eta kanten inguruan ere, komentatzen genuen, gustokoa ala ez, genuen, eta... Asko aldatu dela, ez? Musikaren mundua azkeneko hamarkadetan. Bai, gainera, claro, CD bat fisikoa izatea bada garrantzitsua guretzat, baina agian oso zaharruno garen ontzat, ez? Gazteentzat igual ez da beharrezkoa CD bat argitaratzea eta total hor sarean eskuragarri baldin badago, zertarako, baina nik behintzat behar dut, euskarri fisiko hori, bai. Oso, bueno, hau, bosgarren lana izanen duzu, ze nolako berezitasuna dauka beste diskekiko, beste aldaketaren bat nabarmenduko zenuke, aurreko egin bat geratuz? Bai, oso garbi dago, laukote moduan indartu dugula, ba... ez dakit, rock estiloa bereziki, ez? Bi gitarrekin, eta bereziki, ba, betik duen gitarra, zera, lehenengo gitarra horrekin, beti punteoak edo moldaketa bereziak egiten ditu, sartzen ditu hor atzean, eta bada, atzean edo lehenengo planoan batzutan, ba, aberasten du asko, bai. Aurreko diskoa grabatu genuenean, irukote moduan geunden duela bost urte izan zen hori, eta, bueno, ba, nabaritzen zen. Agian bat zegoen gainera folk rockerako joera garbiagoa, eta honetan, diska honetan, nolabait folk rock moduko kanta pare bat baldin badago, gainontzeko guztiak badira asko rockeroagoak, indartsuagoak. Eta naiz eta gai, hola, nolabait serioak eriotza aipatu du lehenago, edo ba, izan ba, tonua ja esan dut ez dela tonua, eta tonu musikala ere beti tonu maiorrean egiten ditugu kantak, iaia guztiak, eta hori nabaritzen da, ez, entzuleo, nik uste dut, konturatuko direla, ez garela tragikoa jartzen edo onako zerbait, ez? Oso, bueno, Toño, kontzertuei dagokionez, bukatzeko, datorren astean izanen duzu diskaren aurkezpena, baina bere alaxe ere kontzertua emateko aukera izango duzu, ez? Bai, bai,
larun batean, datorren asteko larun batean, burlatan antolatzen den maiatza rock ziklo horren barruan ere eginen dugu, uste dut telonero gisa gabiltzala, larun bat gauean joko dugu burlatan, Euskal Herria Peñak ze antolatzen duen ziklo horretan. Oso interesgarria kontatu iguzun guztia, Toño, zorionak argitaratutako disko honengatik eta zorte hon. Mila esker eta espero ezagun entzutea eta gustoko izatea, adera berria data. Mila esker. Zuei.